Arratsaldeon, eskerrik asko danei etortzeagatik eta ongi etorri mintzalagun zikloko azken saio honetara. Zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiet Koldo Mitxelena kulturuneko lantaldeari, bereziki Ruth Pérez de Anuzita eta Uxue Errazkine. Gaurko saioak beldurrak hitza hartzen duenean izena du eta besteak beste ultraeskuinaren gorakadaz, literatura eta politikaren harremanaz eta kulturak errealitatea eraldatzeko duen gaitasunaz hausnartuko dugu. Horretarako bi gonbidatu paregabe ditugu, bata idazlea baino politikarekiko interes eta konpromisoa adierazi duena, eta bestea politikari ohia baino literatura ondo ezagutzen duena eta horri buruz ere aztertu duena. Ongi etorri zuei eskerrik asko, Kirmen eta Asier. Zuen biografiaren zertzela batzuk emango ditut, nik uste dut ezagunak direla, baina, gero galderetara pasako gara eta amaieran tartetxo bat utziko du, zuek ere zuen galderak edo hausnarketak egiteko. Kirmen Uribe Ondarroan jaio zen, 1970ean, eta idazlea da, poesia eta eleberria landu ditu batik bat, bere 3 poesia liburu ditu, bitartean heldu eskutik, 17 segundo, eta nire ametxetan 20 urte duzu beti, eta 4 eleberri, Bilbao, New York, Bilbao, Muxe, Elkarrekin esnatzeko ordua, eta Izurden aurreko bizitza. Bere liburuak hizkuntza askotara itzuli dira, eta hainbat sari jaso ditu, haien artean Espainiako narratiba saria Bilbao, New York, Bilbaoengatik, eta gaur egun New Yorken bizi da, bertan literaturako eskolak ematen ditu unibertsitatean, eta astero ere New Yorkeko munduak podcasta bidaltzen du berrira egunkarira, beraz zubi hori baduzu oraindikan. Beste aldetik Asier Arraiz daukagu, Asier Gasteizen jaio zen 1973an, ikasketaz filologoa da eta politikaria izandakoa da, 2013 eta 2016 bitartean sortu alderdiko presidentea izan zen, eta 2012tik 2016ra Bildu koalizioko ordezkaria Eusko Legebiltzarrean. Politikatik urrundu ondoren irakasle lanetan dabil, eta literaturari buruz hausnarrean ibili da. 2019an Maitasun keinu bat besterik ez saiakera argitaratu zuen, zeinetan Euskal Narratiba garaikideko idazle belaunaldi berri batekin topo egite zuen, beraien artean Kirmen Uribe, eta gaur zentrala izango den gaia, ez literatura eta politikaren arteko harremana hori ere jorratu zenuen liburu horretan. Naiz gehiago luzatuko elkarrizketara pasako gara, eta hasteko proposatu nahiko nizueke izenburu abstraktu horretatik gaia apur bat kokatzea. Saioak beldurrak hitza hartzen duenean izena du, beldur izena eman diogu, baina esan genezaken gorroto, fobia, ziurgabetasun, galdetu nahi dizuetea zuen ustez, zein diren gaur egun hitza hartzen ari diren beldur horiek eta zer ikusi duten ultraeskuinaren gorakadarekin. Bai, ni. Arratsaldeon, poz handia da Donostian egotea, eta mila esker gonbidatzearren, gainera poz handia da Asierrekin elkartzea, Gaztetan ezagutu genuen elkar, Gasteizen, eta unibertsitate garaian, eta gereztik harreman estua izan dugu. Duela gutxi zendu da Jürgen Habermas, filosofoa, eta berak esaten zuen, ametsak hiltzen direnean agertzen dira munstruak. Berak esan zuen hori oso gaztea zenean. Habermasek gero ibilbide luzea izan du, eta hainbat gorabehera izan ditu bere pentsamentuan, baina hasierako ideia hori, nik uste dut egia dela. Ametsak desagertzen direnean munstruak agertzen dira. Eta ze gertatu izan da azken hamarkadetan nire ustez. Globalizazioarekin bizitzak beste abiadura bat hartu du, interneta tarte, pandemia bat arte, eta globalizazioaren ondorioz
sortu dira hainbat mugimendu eta tartean ultraeskuinak indarra hartu du. Indarra hartu du ez bakarrik, egoera, munduaren egoera alakoa zelako, eta nik Estatu Batuak ondo ezagutzen ditut, eta fabrika guztiak eraman egin zituzten, erdiko estatu horiek lanik gabe geratu zen jendea, betidanik fabriketan lan egiten zuen jendea lanik gabe, etxerik gabe, eta oso importantea dena itxaropenik gabe geratu zen, ez daukan ilusiorik etorkizunerako, eta horrek sortu du, nolabait ultraizkuinak edo beraien babesa edo ultraizkuinean bilatu nahi izan dute. Baita ere bizitza asko aldatu da, ikaragarri aldatu da. Gure ama eta izeba daude hor. Beraiek konta dezaketen nolakoa zen beraien haurtzaroa hemen, gerran, gerrakoa dira eta biak, eta gero bizi izan duten guztia, zenbat aldaketa bizi izan ditugu. Dena aldatu da, harremantzeko erak, familiaren ikuspegia, eta horre denak beldurra sortu du, batez ere gizonezkoen artean. Hori ere ikusten da. Baina ez da hori bakarrik. Ultraeskuina antolatu egin da, eta mezu, oso mezu simpleak erabiliz, lortu du jendearengana iristea. Oso kuriosoa da, Estatu Batuetan jendeak inkestetan esaten du erdikoa dela. 70% esaten du, ni erdikoa naiz. Enaiz eskumakoa, enaiz ezkerrekoa, erdikoa. Baina ultraeskuinari bota izan diote. Eta hor badago, ametsak bukatzen direnean sortzen dira monstruak, eta honekin bukatuko dut, sistema demokratikoak berak ere ez du lortu amets asko betetzea. Eta oraindik ere ez du lortzen. Sistema konplexua da, botere banaketa handia dago, eta ez du lortzen, amets horiek, jendearen ilusio horiek berpiztea nolabait. Orduan, promesa asko egin izan dira, eta promesa horiek ez dira bete, nik uste du finean demokraziak berak utopia behar duela. Eta ametsa bukatzen denean, soilik kudeaketa utxera begiratzen dugunean, jendea aspertu egiten da. Jendea itzali egiten da. Ez daukanean atzean amets bat, ideia bat, mundu hobe bat, elkarren artean egiteko. Eta azkenik badago beste komponente bat oso importantea da komunitatea. Komunitatea. Estatu Batuetan, New Yorken badago komunitatea sentsazio hori eta oso fuertea, eta pentsalari asko ere hortik sortu dira, eta idazle asko, baina Estatu Batuetan jendea oso bakarri bizi da. Etxe soltetan bizi dira, autoan egiten dute bizitza, eta beraien konektatzeko era da sarea. Orduan, komunitate sentsazio hori ez daukate. Eta politikariek behin eta barra esaten dute, mandanik eta komunitatea da importantea, afroamerikarrek ere bai, komunitatea, baina han ez dago. Eta non badago, adibidez, hemen. Eta hemen, komunitatez sentsazio edo ideia edo kontzientzia, hobeto esan, handia daukagunez, eta baita ere, horri buruz gero hitz egingo du, baina, kudeaketak ere, hainbeste, kezka edo hainbeste katastrofe sortzen ez duenez, beste era batera bizitzen edo ultraeskuinarrek ez dute hainbesteko indarrik. Hortziko du. Bai, nire partetik ere eskerrik asko gonbidatzeagatik. Niretzako ere plazerra da Donostian egotea, baina aipatuko dut gauza bat nire ustez horrekin oso lotuta. Nik duela 10 urte hemen bizi nintzen, auzo honetan bertan,
Eta aste honetan, kasualitatez gaur eta beste behin ere egon naiz, ez? Eta auzoa bera ezagutzea kostatu zait. Mapeo bat egin nuen apropos ikusteko lekuak, eta nik ezagututako leku asko desagertu da, eta orain beste gauza batzuk, beste negozio mota batzuk daude. Eta nik uste dut nahiko garaiaren adierazgarria dela, ez? Habermasen aipamena ekarri du Kirmenek, eta nik gogoratu nahi dut, duela ezain beste urte, ari ginela behin eta berriz entzuten edo esaten, Gramsciren aipu hori, non esaten zuen, mundu zaharra hiltzen ari dela, eta mundu berria sortzear, eta argilunetan munsturak sortzen direla, ez? Eta orduan, igual hor, utopiak igual gauzagarriak zirelakoan ikusi nahi genituen munsturak mehatxu gisa, ematen du orain ikuspegi aldatu dela, ez? Baina oso urte gutxitan gertatu da hori guztia. Ni oso ados nago zuk aipatu duzun ideia horrekin, gauzak zeharo aldatzen direla oso azkar. Orain zikloak dira oso laburrak, gauza guztitarako. Eta ematen du, ez, ja estatu batuetan batzuk ja ari direla Trumpen amaiera ere ospatzen edo aurre ikusten, ez? Dena oso azkar dijoalako. Baina ni behintzat kezkatzen nagoena da aldaketa kultural batzuk bai geratzen ari direla. Gero, politikariak batez ere mendebaldeko sistema demokratiko hauetan, segurazki mugituko dira Overtonen lehioaren arabera, ez, non dagoen, gutxi gora bera, non dagoen jendearen zentzu komuna, ba hori da esan behar duguna, botoak lortzeko. Eta ni hain zuzen ere kezkatzen nagoena da, ultraeskuina, egia da potere efektiboa lortu duela zenbait herrialdetan, zenbait estatutan, poteretsuenetan, gainera, gero haien artean askotan ikamiketan daude, baina ez dago benetako borroka ideologiko bat, denak direlako alde berekoak, ez? Baina hori guztia hor dago, baina nik eskatzen hau bereziki ultraeskuinak lortu duela bere agenda politikoa inposatzea. Hori da erdian dagoena. Eta guztiok horretaz hitz egiten dugu. Eta ziurgabetasun horiek, segurazki guztiok sentitzen ditugunak, gero gizonezkoen beldur horiek privilegioak galdu izanagatik, hori guztia hor dago. Jende gehienak ere, jende asko behintzat ikusten du bere burua gero eta posizio ekonomiko zailago batean, eta ez dio gorakoari begiratzen, baizik eta berago dagoenari. Eta bera bilakatzen du bere arazoen errudunez. Orduan, hori guztia ere hor gertatzen ari da, eta beldurrak aipatzen dira, hemen Euskal Herrian ere beldurra dago, denok ere, aurre ikusten dugulako zer etor daiteken. Eta zer etor daiteken Madrildik datorrelako ultraeskuina Euskal Herrira. Eta aukera edo arrisku hori egon badago. Eta denok sumatzen dugu, orain ez bada, izango dela 2 urte barru edo urte bete barru, eta gauzak zer diren, itxaropenak ere nortzuengan jarri behar diren, ez? Diote, hori ez gertatzeko, ez? Baina, diotor, egoera horretan gaude. Eta nik igual zuk aipatu zulako Euskal Herrian dagoen komunitate zentzu hori, nik aipatuko nuke, paradogikoa da ere, Euskal Herrian, nik behintzat nabaritzen dut, egia da, ultraeskuinaren indar hori datorkigulako olatua globala delako, eta batez ere, lehen esan duan bezala, Madrildik datorkigulako, baina gero hemen Euskal Herrian nik behintzat baina bertzen dut beste zentzu komun bat zabaltzen ari dela, kontrako norabidean. Diote, badago zentzu komun aurrerakoiagoa. Eta hori dela eta ultraeskuina hemen ez da irudikatzen. Madrildik bai, baina hemen ez dira agertzen. Zergatik, haiek igual beste olatu txiki horren beldur direlako, oraindik behintzat, ez? Orduan, nik bai aipatuko nuke, kontrasanak badu dela guzti honetan, olatua sekulakoa da, globala da,
eta gero hemen oso txikiak gara, hori ere egia da, baina, bueno, badaukagu gure indarra, eta gure indarretik nik uste dut, bueno, beste bide bat egiten ari garela, diot, baikortasun pizka bate jartzearren. Bueno, biok aipatu zuen nola, ultraeskuinak errealitate oso konplexuei erantzun sinpleak ematen dizkien, eta horretarako gaurko beste protagonistaz baliatzen da, hitza hain zuzen, eta, bueno, aipatu dituzue sare sozialak, interneta, mezu, politikako mezu hauek, galdetu nahi nizuen, ea fake newsen, negazionismoaren, postegiaren, eslogan laburren garaian, hitzak balioa galdu duen, ala kontrara, inoiz baino baliotsuagoa den. Nik aipatu nahi dut, igual diote, pizkat geure burua ere kokatzeko, nik behintzaten geure burua kokatzeko, nik ikastetxe batean lan egiten dut, ikastetxe hori da Gasteizko ikastetxerik segregatuena, segurazki. Sare publikoan dago, eta ideia pizkat egiteko ez dakau bertako ikasleri ez nahi batzuk bai igual dira Euskal Herrian jaioak, baina haien aita ama beste herrialde batekoak, ez? Hori da guk ikasle horiekin lan egiten dugu. Eta oso bitxia da, haiek direnean sistema honen biktima zuzenak, haiek denbora guztian darabilten mezua nolakoaen. Eta hain zuzen ere da ultraeskuinarena. Ultraeskuinaren topiko guztiak errepikatzen dituzte. Zergatik haiek jasotzen duten bakar-bakarra, saretatik jasotzen dutelako, hor ez dakite algoritmoen perversioa dagoen edo zer den hori, baina bakarrik iristen zaie alde zehatz batetik. Eta gero denbora guztian gelan errepikatzen dira horrelako mezuak. Eta gu, irakasleak, haientzat, eta horre ere badago ez, poterea gara, autoritatea, orduan guri aurre egitea ulertzeko modukoa da, zentzuzkoa da, baina kontra egiten dute. Egiten dute, euskaraz egiten dugulako, euskal herritarra garelako, feminista garelako, ezkertiarra garelako, horrelako gauza guztiengatik eta aurre egiten digute, haiek direnean sistema honek kaltetutako pertsonak, ez? Orduan, horretan bizi gara, ez? Eta badago toalla botatzea, eta esaten, bueno, hau da dagoena, edo ez dela gu behintzat egunero eta, ez? Borroka horretan gaude, eta nik pentsatu nahi dut, gu bezala, jende asko dagoela hortik, ez? Hitza baliatuz, hain zuzen ere, gauzak beste modu batez ulertzeko eta ulertarazteko. Eta batzuetan ematen du pentsamendu kritikoa dela haiek gu bezala pentsatzea. Eta ez da gure asmoa, haiek gu bezala pentsatzea. Baina, zikera, beste aukera batzuetan ere pentsatzea eta haiek ziur egotea benetan hori haiek pentsatzen duten edo beste batzuk esan dietena denez. Bai, jakina hitzak balioa duela, eta geratzen zaigun bakarra da, ez? Gauza bakarra da, besterik ez daukagu. Sare sozialek, egia da, badute alde positiboa ere, bildu ere egiten dute, eta bakardadetik atera jendea, hori ere egia da. Baina zabaltzen den mezua oso soila da, azalekoa, eta gorrotoak ere toki handia dauka, ez? Nik isarik ez daukat, eta gorrotoa ikusten dudalako hor asko, eta Instagramen eta Facebooken oso pasiboa naiz, aktiboki. Aktiboki pasiboa naiz, ez? Ez dut gehiegi ere agertu nahi hor, eta ez dut ere agertu nahi nire eguneroko bizitza, ez, gaur ondartzara joan naizela, ez dakize izoski jandu dala, ez. Ez, zerbait dudanean esateko, agertu egiten naiz. Niri gehien kezkatzen hauena da gorrotoaren kultura hori, horrek asko kezkatzen nau, ze bagatoz, nik uste dut Asier eta biok, beste kultura batetik, ez,
bestea entzutearen kultura horretatik, ez? Bestearen zapatak jantzi nahiaren kultura horretatik. Asko bizi izan dugu Euskal Herrian, eta gero, ez, ibilbidea izan da, elkar entzun dezagun, ez? Eta orain sareak dira guztiz kontrakoa. Ni nire taldekoa naiz, nire tribukoa naiz, eta kitxo, eta gainera, arrazoia ematen didate, ez? Eta arrazoi hori elikatu egiten da, handitu egiten da. Askotan ni atera egiten naiz. Hau beste gai bada, baina, atera egiten naiz hortik, eta gustatzen zait denbora geratzea, adibidez, liburu batekin, edo jendearekin presentzialki geratu, eta beste erabateko juntadizoak egin, ez? Hola, pertsonaz, pertsona, lagunez, lagun, ez? Eta bestela daukaguna hori da, hitza da, eta hala ere, pentsa ze gertatu den Gazako triskantza honekin, ez? Indartu egin da, sare sozialekin. Dena ere, ez da, bi indar daude hor gizartean, bata da itxaropena, eta bestea da kritika, ez? Eta biak behar ditugu. Eta gero, Foucaultek esaten zuen bezala boterea kontra boterea sortzen du, eta gizarteak beti bilatzen ditu bideak, ez, salatzeko, bestelako mezuak botatzeko. Eta adibidez Gazakoarekin gertatu da, sekula ez da hainbeste entzun gatazka horri buruz orain bezain, ez? Estreminan ikusi dugu. Bai, hori da. Orduan, erabili daitezke sareak ere bestera batera, eta erabiltzen ari gara ere bestera batera sareak. Orduan, azkenean tresna bat dira, gero, jabeak ugazaban hor diren, eta, hie dira, nire ustez dira, orain Ulises berriz oso famatua bihurtuko da, Odisea, pelikulagatik, baina Odisean daude erregeak, ez da, Greziako estatu buruak. Eta horien gainean daude jainkoak. Horren gaur eguneko jainkoa dira, ez? Magnate teknologiko horiek, ez? Dena kontrolatzen dutenak, erregetxo horien gainetik daudenak, ez? Baina hitza bai. Eta demokrazia ere bai, berrasmatu egin behar da. Duela gutxi Judith Butler entzunuen New Yorken, eta bera da, defendatzaile sutsua sakoneko demokraziarena. Eta demokrazia ez da bakarrik bozka ematea. Demokrazia da antolatzea, parte hartzea, mugimendu sozialetan, mugimendu zibiletan, eta erantzuna azpitik gora planteatzea, eta ideiak ere azpitik gora planteatzea. Daukagun bakarra da, ez dago beste soluziorik. Beste soluzioak dira ultraeskuinaren, ez, ideia simple horiek, dogmatismo hori guk egingo dugu, ez. Hori ez da irtenbidea. Irtenbidea da inklusiboak izatea, elkarri entzutea, eta irtenbideak benetakoak eraginkorrak izatea. Gobernuak esan behar dute eraginkorrak. Eta irtenbideak eman, bilatu eta eman. Eta ez ibili hor, baina hau ezin da, hau alda ezin da, politika hori egon da mundu mailan urte askotan, eta horrek sortu du jendeak ez sinistea, ez? Alderdi tradizionaletan. Eta ez, eraginkorrak izan behar dugu, eta etikoak izan behar dugu baita ere. Ezin da izan, ezin duzula apurtu, entzuten ari diren gauza hauek, edo berdintasunaren aurkako jokaera matxista salvaje horiek, ikusi dituguna, ezin da, berdintasuna gutxien daukan horri irtenbideak eman, eta barneratzailea izan. Beste irtenbiderik ez daukagu, barneratzailea izan zure ikasle horiekin, eta esan, begira, maite zaituztegu, eta aleginduko gara, zuek hemen zoriontsu bizitzen, zuen herentzia zoragarri horrekin eta nik uste dut eta gurea
gure euskalduntasuna ere zuei eskainiz. Eta nik uste dut, poliki-poliki, hori guztia ere geratuko dela. Hori azkenean eta geratzen da, igual haiek nerabeak dira. Eta nerabearen egin behar dute. Baina nik uste dut, gauzak normalean eta aldatzen diela, eta pertsonak ere, eta gero horretaz ere konturatuko dira. Eta nortzuk implikatu ziren haiekin, eta nolakoak ziren haiekin implikatzen zirenak, eta hori guztia. Nik uste dut hori geratuko dela. Nik ez daukat inolako zalantzarik. Baina, azpimarratuko nuke, zuk aipatu duzun, eta nire interesgarri iruditzen zait, ideia batetik gaur egun liburu bat hartu eta horretarako irakurtzeko denbora hartu eta hori erresistentzia ekintza bada gaur egun. Zori gaitzez baina nik uste dut horrela dela, edo lagunekin elkartzea, edo alako gauzak, eta nik uste dut horretaz hausnartu behar dugula eta egin behar dugula, zaldiko maldiko zoro horretatik atera behar dugu, baina gero, zuk esan duzun bezala ni oso ados nago, antolatu behar da erantzuna. Bestelako izan behar da eta hori antolatu behar da. Eta hori ez da atik sortzen, baizik eta norbaitek egin behar duela. Zorionez, igual pizka bat gehiago lurra hartu hemen Euskal Herrian, ni behintzat ikusten dudana da, hemen badaukagu betianik dut aspalditik, eskuin bat, baina eskuin hori demokratiko eta zibilizatua da. Ez da inoiz faxismoarekin edo ultraeskuinarekin lerratu. Eta ari naiz EAJ-ari buruz, eta behintzat bere bide gurutze historikoan adibidez 36an, oso katolikoa izan arren eta Republikaren alde lerratu ziren eta ez beste norabidean. Nik hori behin atxagarri entzun nion eta beti iruditu zaite ideia interesgarri bat, nolako eskuina daukagun Euskal Herrian eta horrek ematen dituen aukerak batez ere arrisku batzuk ere usatzen dituelako. Espero dut horrela izaten jarraitzea. Eta gero ez talde batetik, badaukagu ezkerre espektro zabal bat, zorionez nire ustez ere, bere garaian, estalinismoarekin leherratu ez zena, diote testu inguru horretan bizi ginenean, eta horregatik, sozialismo errealaren gainbera izan zenean, ez zuen haintza konpairatu, behintzat alderdi komunista tradizionalek pairatu zuten bezala, ez? Ezker osoak pairatu zuen krisi ideologiko hura, baina ez sakontasun horregatik. Eta nik uste dut batzuen eta besteen kasuan, elementu bereizgarria da herria. Herria bera, Euskal Herrian egon izana eta Euskal Herriari begira egotea. Hau da, zure herritarrei begira egotea, ea zer eskatzen dizuten, edo zer ez dizuten egiten utziko. Eta horregatik nik uste dut, badaukagu aukera bat hemen ere, gauzak beste modu batez egiteko. Beste joko eremu bat jar dezakegulako, ez? Eta gero, zuk aipatu duzun ideia niretzako funtsezkoa da, gizarte zibila indartsua izan behar du, antolatu behar du, eta benetan nik uste dut hori dela modurik eraginkorrena sistema demokratiko usteldu hori ere deslegitimatzeko. Alderdi politiko horiek ez dute balio, ez gaituztelako ordezkatzen. Eta guk erabaki dugu geure burua ordezkatzea eta beste gauza bat egiten hastea. Nik uste dut, eta horretan eta hitzen bidez, segurazki elkartuko gara, ez? Eta ez gara gutxi izango, nire ustez. Biok aipatu duzue literatura oasi bezala eta erresistentzia ariketa bezala, ez, garaiotan. Eta, literatura eta politikaren harremanean murgilduz, egia batzuetan errealitatea, gaur egun egoera eta fikzioa bi eremu bereizi bezala agertu zaizkigula, baina praktikan, uztartu edo txirikordatu egiten dira, literaturan baita ere. Eta, galdetu nahi nizueke, ea nola fikzioak lagundu gaitzaken gaur egungo errealitatea ulertzen, eta ea moldatzen ere lagundu gaitzaken, edo ez. Nire ustez bintzat literaturak ezin du mundu aldatu. Inork ez dio funtzio hori eman.
sumatzen dut, idazleek ere ez. Nahiko lukete, baina ez dut uste. Baina, nik uste dute beste gauza batzuen artean ere, oso tresna baliagarri izan daitekela, adibidez, errealitatea bera aztertzeko. Zergatik, fikzioak sekulako laguntza ematen duzulako, beste batzuen zapatetan jartzeko, edo gauzak ikuspegi desberdinetatik ikusteko eta aldi berean ez plazaratzeko, nik uste sekulako aukerak ematen dituela. Aztertzeko, eta gero, segurazki horretan ados gaude, literatura gustukoago dugu, ez baldin badigu esaten zer pentsatu behar dugun, eta galdetzen baldin badigu, edo hipotesiak eta ematen baldin baditu, nik uste dute eremu horretan denok erosago gongo garela, ez? Nik uste dute postmodernismo garaian, ez dena gogoratuko du dena relatiboa zela, realitatea ezin da atzeman, dena zatika agertzen zaigu, dena oso konplexua da, eta orduan oso zaila zen ere jarrera politikorik hartzea, hain konplexua zen eta realitatea. Orain ez dut uste sinpletu denik realitate hori, ez da gutxi hau ere, baina jarrera politikoak hartu beharra gerotan nabarmenagoa da. Guztion partetik, mundu honetan parte hartzen baldin badugu, eta ez naizari jarrera alderdikoiak hartzeari buruz, baizik eta jarrera politikoak hartzea, realitate zehatzen aurrean, jarrera hartzea. Eta nik bai nabaritu dut, eta ari naiz gehiago irakurle gisa, bilakara bat egon dela urte batzutatik ona. Garai duela ez hainbeste urte, bagunden oraindik dena zatiak agertzen zaizkigun, dena txatalak, baina dena oso konplexua da, baina ez dakit zer sentitzen dudan, baina eta oraintxe bertanetan ikuste dut idazle askok beste gauza batzuk esan beharra sentitu duela. Haien artean kirmen, irakurritako liburuengatik ez, eta bilakaera horretan nik uste dut ere, bilakaera hori ere egon dela. Nik uste dut hori bilakaera hori orokorra da garaikidea, gure garaikoa, ez? Bai, asko aldatu da literatura. Literaturaren helburu behinena da literatura bera, ez? Liburu ona ahalik eta liburu onena idaztea. Baina, liburu horretan, eta gainera norbere garaiari buruz hitz egitea ere, hori uste dut idazlearen egin beharra dela, eta norbere garaiko eran baita ere. Literatura aldatu inda historikoki, forma ere aldatuz joan da, gizartea aldatuz joan delako. Orduan, norberak bilatu behar ditu, 21. mendeko 1926ko forma berriak. Eta nik hori ikaslei beti izaten diet, ez? Izan ausartak, ez idatzi duela 200 urte bezala. Ofizioa ez da nahikoa. Behin ofizioa daukasunean apurtu egin behar da. Picassok bazekien margotzen, baina ez zuen nahi. Edo Marcel Duchampek, ez? Ez zuten nahi. Ikusten dituz bere gaztarako kuadroak, zoragarria dira, figuratiboak, detaileak, baina gero beste bide bat hartu zuten, bere haien garaia azaltzeko. Hemen gertatu zen, orain ja postmodernidadaren garaia bukatu da, eta postmodernidadean, edo beste garai batean bizi gara, baina beste post asko ere badaude. Eta Borgesek esan zuen, maite du Borges, baina hau esan zuenean, zibilen oso zuzen, dena esan da dago, esan zuen. Eta gaizki esnatu zen egun hartan, baina dena esan da dago, baina dena ez dago esan da. Eta hori ikusi da azken urtetako literatura. Dena ez dago esan da. Dena esan du jende batek. Mendebaldeko kulturan zeude idazleak, gehienak gizonezkoak eta gehienak zuriak. Horiek agian bai, eta burgesak, por supuesto. Horiek agian bai dena esan da zeukatela. Baina beste esparru guztitako jendeak, eta tartean gu, euskaldunok. Gu bezalako literatura txikiek edo, hori orain ari gara
tartea bilatzen nolabait munduko literaturan. Eta berdin, emakumezkoak, LGTBQ+ taldekoak, dekolonialak diren narratiba guzti horiek, ez? Amerika Latinan eta hainbat idazle sortzen dute beraien hizkuntza txikietatik eta beraien munduaren ikuskeratik. Orduan, bapatean orain 21. mendean demokratizatu egin da literatura. Ikaragarri. Ez? Eta baita ere, formaz oso ausarta bilakatu da. Bi elementu daude oso importantea. Gaia, eta gaiak ez dira betikoak, ez oso, nire etxean, norbere etxean sartua dagoen gizonezko horren kezkak. Baizik, eta kalean dagoen jendearena, ez? Eta beste, bizipen batzu dituen jendearen historia kontatzen dira orain. Orduan, dena esan dago? Ez dago esan da. Eta gainera, kontatzeko modu berria daude. Hemen daude zineko jendea, eta gauza bera gertatzen da. Kontatzeko moduak azaltzen ari dira. Oso momentu berezia bizitzen ari da literatura mundu mailan gaur egun, ez? Hernán Díaz, adibidez, Trust idatzi zuen, Fortuna gisa. Da, kapitalismoaren kritika bat, oso sakona, eta matxismoarena, baina formalki da salvajea. Parkatu adjetiboa. Baina, pasada bat. Te kontatzen du, historia bera, 4 era diferentetan. 4 era diferentetan, eta 4 ahots diferentetan. Eta katedrale bada. Orduan, ze gertatzen ari da literaturan? Jendea kontatu nahi dituela lurreko istorioak, jende arruntaren istorioak, ez? Urbildu lurrera, urbildu jendearen gana eta haien kontua kontatu. Orduan, eskema hori dena esan da dago, ezin da den ezer aldatu, hori dena, ja. Batzuk dena esan dute. Hori dena aldatzen ari da. Eta gero, adibidez, parkatu nire liburua eta aipatzera, baina elkarrekin esnatzeko orduaren kasua, zoragarria da. Da, Carmen Leurresti, Txomil eta Mendi bere belaunaldi osoa, gerrako belaunaldia ere soinkan parte hartu zutenak, gero totalitarismoaren aurka aritu zirenak borrokan, historia hori ahaztuta zegoen erabat. Erabat ahaztuta geneukan guk euskaldunok. Orduan, gero Asierrek filma intzuen altunak, eta gero behatokiak, gizaskuden behatokia alegindu zen, kasua zabaltzen, epaitegian. Orduan, liburuek ez dute mundu aldatzen, baina kontzientziak bai, eta komunitatea egiten dute. Helburua da komunitatea egitea? Ez, helburua da liburu ederra idaztea. Baina, aldi berean, ari zara komunitatea egiten. Xabier Mendiguren dago hemen. Ari zara komunitatea egiten. Zuk euskaraz idazten duzunean liburu bat, badakizu komunitatea egiten ari zarela. Badakizu. Ez dago, ez dela idatzi inglesez, ez? Eta kitxo, orduan, ez da keinu inozo bat euskaraz idaztea, inolaz ere. Eta ez da keinu inozo bat, ahaztutako jendearen edo marginatutako edo baztertutako jendearen kontua kontatzea, nire ustez. Behar dugu hori euskaldunok, geure burua entzun, nazio gisa, komunitate gisa, behar dugu. Guk gure historia daukagu. Guk komunitate bat gara. Ez hori, askotan hori New Yorken nagoenetik askoz garbiago ikusten dut. Askoz garbiago. Kanpotik gauza garbiago ikusten dira. Egunerokotasunetik ateratzen zarenean. Eta afroamerikarrek adibidez, komunitate kontzientzia handia daukate, beti ari dira horri bueltaka, eta oso kontzienteak dira baita ere, jasan izan duten zapalkuntzaz, ez? Eta guk ere horren kontziente izan behar dugu. Bat, jasan izan dugun jazarpenaz, historikoa izan dena, ez? Euskaldunok.
Eta bi, nola egin diogun aurre horri, elkartuta, elkarrekin, eta bueno, ez? Historia luzea daukagu, ez? Orduan, bueno, bai, garaiak asko ari dira aldatzen, eta oso liburu interesgarriak ari da idazten gaur egun. Ez dutenak nahi entretenitu edo business hutsa izan, baizik eta benetako arazo ez, mintzo direnak, forma berriak planteatuz. Bai. Zuk, Kirmen, zure garaiari buruz idazten duzu, baina askotan iraganera begiratzen duzu horretarako eta kontatzen dituzu Euskal Herriko historiako pasarte edo pertsonaia batzuk isilpean zeudenak edo gogoratzen ez zirenak, galdetu nahi nizuke ea nola aukeratzen duzun zer kontatu eta zer ez, eta nola egiten duzu, zergaitik egiten duzun zubi hori orainan eta iraganen artean. T.S. Eliot poetak esan zuen, ez? Bere lau kuarteto Gabriel Arestik itzuli zuen bere garaian. Poeman esaten zuen, ez? Iragana, oraina, etorkizuna, dena da bat. Eta nik iraganari buruz hitz egiten dudanean, edo aztertzen dudanean, edo artxiboetara noanean, gaur egunetik egiten dut beti. Ez zait gustatzen hutsean iraganean geratzen den literatura, baizik eta gaur eguneko ikuspegitik eta adibidez traumei buruz, gerra zibila, ez? Hitz egiten dudanean, ez dut hitz egiten soilik haiek bizi izan dutena, belaunaldi hura, baizik eta hori gure ganaino nola iritsi den. Ze traumak ere pasatu egiten dira gu bezalako komunitate batean. Gerrako trauma nik jaso dut etxean. Oraindik bizirik dago. Orduan, nire asmoa beti izan da Euskal Herria hitz egitea, eta, bueno, gaiak beti migrazioa dira, edo desplazamendua, berdintasuna, bueno, ez? Gai horiek, memoria, baina gustatzen zait gure iraganaz ere gogoeta egitea, ez? Eta iragan horrek gugan zer egin izan duen. Kontatu digutenak eta kontatu ez dugunak. Isildurik geratu den horrek, ez? Horregatik artxiboa. Artxiboa zer da? Artxiboa da, hori, kutxa bat, eta hor, lurrazpian geratu dena. Orduan, aurkitzen duzu kutxa, eta zuk norbera gaur egunetik egiten du irakurketa bat. Asier, zuk, Kirmenen lana gora ipatu izan duzu, ere bai, Euskal Herriko historia zaritzean, erantzun borobilak eman beharrean, zalantzak, kezkak eta galderak planteatu dituelako, hori literaturan egiten du, baina agian politikak ere erantzun ezain borobilak beharko lituzke, ez? Zaila da. Oso zaila da. Dakit etorkizun handirik duen horrela jardungo duen politikaria. Ez dut uste. Baina, bueno, nik uste dute literaturak ematen dituela aukera batzuk, eta da historia ofizialaren aurrean beste historia batzuk kontatzea. Historia ofiziala batzuk erabakitzen dute, baina ezin dute erabaki, ezin dute kontrolatu, beste historia batzuk kontatu alizatea. Eta orduan, nik uste dut hor, boterean ez gaudenok, historia ofiziala erabakikoz dugunok, beste historia horiek kontatu behar ditugula. Batzuk egingo dute idatziz, literaturan, eta beste modu batzuetan. Ni oraintxe bertan, pizka bat ere kezkatuta banago transmisio horregatik. Oso garrantzitsua izan da, orain arte, gure belaunaldiraino nolabait. Nik kezkatuta nago hurrengoarekin. Niri dagokidan zatian ere. Nien naizelako ja azken katebegia, baina nire lana ere edo nire zera ere izan behar da, ez? Baina kezkatuta nago gure garaian egia da transmititu digutela, hori egia da, baina gero estela batetik ere guk ikusten genuen. Guk ikusten genuen diot errepresioa ez dugu ikusi, jasan egin dugu, gatazka bat pairatu dugu.
eta hori bertatik bertara ezagutu dugu. Bere kontraesan guztiekin, bere min guztiekin, diote ezerukatu gabe, baina gu gurea bizi izan dugu, badakigu zer bizi izan dugun, eta horrek ere komunitate egin gaitu. Ni behintzat horrela sentitzen dut. Eta orain, iruditzen zait, gure gazteak, gure umeak, bizitzen ari direla, eta hori nahi nuenik ere. Nire zera bat ere bazen nire alabak torturatuak ez izatea. Hurrengoak dira. Eta euskaldunak izan, eta bide batetik segitzen baldin badute, ni badakit zer gertatuko den. Orduan, ni baneukan ja kezka pertsonal hori, oso pertsonal hori, ez? Baina, kolektiboagoa ere bai. Eta zorionez, garai hori atzean geratu da. Baina, orain gure gazteak eta gure umeak nolabait bizitzen ari dira, ia edozein lekutan bizitzen den gaztaroa edo haurtzaroa. Diot, edozein lekutan mundu globalizatu honetan, edo bintzat mendebaldean eta leku zehatz batean. Eta nire ustez horre ere, niri bintzat beste kontraesan batzuk sortzen zaizkit. Balioen inguruan, eta nik uste dut halako gauza txarrak gertatu zirenean, balio positiboak ere atera ziren, edo sortu genituen, edo konpartitu genituen, ez? Eta orain, iruditzen zait hori ere arriskoan egon daitekela. Eta nik ez daukat inolako mesfidantzarik gazteengan edo umeengan edo, baina nire ustez gehiago daukate guan. Ea guk egiten dugun egin beharreko lana, transmisio hori, haiek ere jakiteko zer gertatu den aldez aurretik, zergatik gauden hemen, zergatik garen honelakoak eta zer nahi dugun, ez? Eta nik uste dut, ni bintzat kezka horrekin, baina igual normala da, ez? Igual da aita izateagatik ere, ez? Kezka horrekin bizi naiz. Baina tira, hori ere egingo dugu, suposatzen dut. Oso ondo, berriro beldurretik hasi gara eta aipatu dituzue munstroak, aipatu duzue baita ere itxaropena. Bada Kataluniako filosofari bat, Marina Garcés, berak asko ikertu du etorkizuna, eta dioena da globalizazioak amesteko gaitasuna kendu digula. Ez gai garela mundu hobe bat edo bestelako mundu bat imaginatzeko, justu agian beldurraren aurrean hori da behar duguna, ez? Imaginazioa eta itxaropena horiek pizten kulturak eta bereziki literaturak zein rol jokatzen du? Bai. Ez dakit, mezu hau zabaldu inda, ez hori etorkizunira, ez ikustearena, baina ez dakit, nik hor gazteak ez ditut ikusten hain etorkizun, ez dutela ikusten etorkizunik eta horrela, ez dakit, bai gauza, etxe bizitzan badago arazo bat, lana, ez? Baina pentsatzen dute baita ere, kezka horiek dituztelako, pentsatzen dute baita ere etorkizunean, eta hau gazteenek, zeta belaunaldia adibidez, uste dut, oso balore humanoa dituztela, bizi nahi dutela bestera batera, ez abiadura ero hontan, guk sortu diegun abiadura honetan, ez? Eta gauzak lasaiago ikusten dituzte, ez? Orduan ni badut, beti itxaropena beti uki behar da, hor, New Yorkeko poeta batek esaten zidan, itxaropena ondo dagoela, baina fedea ere bai. Fedea ere bai. Ez fede erlijiosoa,
Fedea, pentsatzea, sinistea, gauzak aldatu daitezkela. Fedea daukat. Itxaropena da, gertatuko da, ez da, fedea. Bai, aldatuko dira. Bai, gazteek etorkizunean pentsatuko dute. Bai, bestera batera pentsatuko dute. Eta gizarteak horrela egiten du, ez? Gure seme-alabek gure akatsak ikusten dituzte. Eta nahi dute, nik horrela ez dut egin nahi. Bestera batera egin nahi dut, ez? Baina helburua bera da. Helburua da mundu hobe bat. Beti. Eta gainera, izan zaitezke erradikala ere bai. Hola, erradikala hitzak ez dit ematen beldurrik. Erradikala da erroetara joatea, arazoen erroetara. Gustatzen zaizkit postura erradikalak. Postura itxiak ez. Itxiak ez. Baina erradikalak bai, planteatzea gauzak bestera batera. Bai. Entzun nahi ditu proposamen horiek. Zergatik ez? Entzun, eta gero espazizkizu ondoriotzen, zuri ditzia eman. Baina entzun, ez? Eta subbertsioa ere, bai. Zer da subbertsioa? Gure garaian erabiltzen genuen hitz hori, subbertsioa. Azpitik ateratzea gauzak, lurretik ateratzea gauzak. Nik hori ere ikusten dut orain gazteen artean. Nahi dituzte gauzak aldatu. Eta orduan, bai, badaukat hor itxaropena eta fedea biak, datozen belaunaldietan dudarik gabe. Eta gainera orain hori ikusten ari da, niri esan duzunaren aritik, nik uste dut, esan duzu ez, literaturan errazagoa da pertsona kontraesanak eta horietan planteatzea politikan baino. Baina nik uste duzuk egin zenuela, zure ahalegina. Horregatik esan dut. Eta esan nahi dut, politika ere importantea da, antolatzea importantea da, gizarte zibila antolatzea oso importantea da, eta lider onak oso importantea dira. Lider batzuk inspiratzailea dira, jendeari lagundu egiten diote amesten, eta ez dakit, atzetik joaten, ez modu mesianikoan, ez dakit, mugika bat, mugika mundu osoan da ezaguna, tipua, eta maite duten mundu osoan. Alde batekoek eta bestekoek, eskumakoek eta ezkerrekoek, dena. Ezin, da gauza bat, mugika. Zergatik, tipo humano bat zelako, zuzena zelako, etikoa zelako, eta gaizki zegoen ura, esateko, ez zekolako inolako arazorik, ez? Orduan, lidergoiek ere behar ditugu. Lidergoak, nolabait jendeari amesten errazten diotenak. Eta bateratzailea direnak, ez? Lidergo bateratzaile horiek. Ni literatura dauka hori, ez? Fama hori, eta intelektuala zara, eta hori da, eta bla, bla, bla. Baina oso zaila da politikari izatea. Benetan. Benetan, oso zaila. Nire errazago eritzen zait. Nire posizioa, jarrera, liburuak idazten ditut, ez? Pixka bat, hola, planteamentu etikoak eta egin, eta hori eta bestea, eta azkenean da, zu gandik ari zara, ez? Eta badakizu iritsiko zarela, multzo batera. Baina politikari bat iristen da milioika jendearen gana. Eta hori da pasada bat. Ez dakit, politikari onak, egin behar ditugu berriro, ez? Ez dakit, nola? Zelan da? Reibindikatu. Reibindikatu, ze hain gaizkitago politika ikusi eta politikaria da, ez? Ez? Badaude honak ere. Edo egon daitezke. Egon daitezke, Mandela, ez dakit? Ez egon badaude. Eta bizirik daudenak ere bai. Hori. Esan dituzun biak. Bueno, esan ditut hilako respetu batik.
Idazleak ere hildagoak. Ez, nik adibidez, lehen aipatu duan aipatuta, diote nire kezkata nire beldurra, gero aitortu behar dut eta konfiantza handia duela gazteengan, ikusten duelako milaka eta milaka gazte, gaur egun antolatuta, egia da batzutan haien artean eta tirabiretan eta ikamika, egia da batzuei edo bestei eta ikusten dizkezula akatsak, baina nork ez du akatsik egin, gaztea denean eta gazteak ez garenean. Eta gero bestalde batetik ere sentitzen ditut haien ostikoak, sentitzen ditut hor, eta duzu, ondo, kendu erditik eta joan beste alde batea, ez? Eta hori ere oso ondo iruditzen zait, eta ikusten dut jende gazte asko dagoela momentu enten Euskal Herrian modu antolatu batean eta mundua aldatu nahi duena. Mundua aldatu nahi dute. Igual beste gauza batean ez dira ados jarriko, baina mundua aldatu nahi dute. Eta gero niri behintzat aurrekoek erakutsi zidaten gauza bat da norberaren mundu aldatzeko modua izan behar dela bere inguru aldatzea. Diote, zuk edo nik edo besteak ez dakagula almenik ez dakiz zer aldatzeko. Che Guevara bakarra, bestea, Mandela, baina gehienok oso gauza gutxi aldatzen dugu, alda dezakegu. Baina hemen gaudenon artean, batzen baldin bagara, Euskal Herria aldatzen baldin badugu, hori da gure mundua aldatzeko modua. Gurea aldatzea. Eta mundu berri bat egitea geurean. Eta nik uste dut horretan, guk oraindik horrela pentsatzen dugula, eta betu gauzak pasatu direla, eta horretan pentsatzen dugu eta oso postekoa da ikustea atzetik datozen gazte pila batek ere horrela pentsatzen dutela. Amaitzeko, gizartea aldatzen ari dela, bere gauza honetan txarrekin, eta gizartea aldatzen ari denean narratiba berriak agertzen dira, aipatu dituzu bai edukian, bai forman, eta hitza hartzen dutenak ere desberdinak dira, orain arte agian gizonak, zuriak, burgesak, mendebaldekoak, galdetu nahi nizueke, ea zuen ustez Euskal Herrian narratiba berri horiek zeinek idatziko dituen, edo zeinek eraikiko dituen, eta nondik? Nik bai aipatuko nuke batetik Kirmenek esandakoa, nik uste dut Euskal Herritik idaztea, eta ari naiz euskaraz idaztea, badela gauzak esateko modu bat, ikuskera bat adierazten delako. Eta guk ez baldin badugu adierazten, inork ez du adieraziko. Eta guk adierazteari usten baldin badiogu, pentsatzen dugulako gaztelaniaz gehiago irakurriko dutela edo ingelesez ez dakit nondik deituko digutela, hori egiten baldin badugu, inork ez du egingo. Hori batetik, eta gero nik uste dut hemen gure inguruan ere, oso autor interesgarriak agertzen ari garela. Ni badakit Kirmeni zaiola gustatzen hildaz dauden idazle buruz hitz egitea. Baina nik uste dute hor badudea hotxe pila bat gauza interesgarri asko egiten ari direnak. Nik aipatuko dut aurten bertan irakurritako bat asko gustatu zaidana. Diote uztartzen duelako pixka bat lehen Kirmenek esan duena. Gaia eta gauzak esateko modua, deslaniak esatea. Adibidez, Daniel Esarrugarteren beste zerbait. Novela edo ez novela edo... Novela mutantea. Hori da, berak bere esanetan novela mutantea, ez? Adibidez, oso adibide esanguratsua iruditzen zait, nola gauzak aldatzen ari diren gure literaturan. Bai, bueno, ez dakit, hor... Nik uste dut belanaldi guztie daukatela zerbait esatekoa, eta hori ere, ez? Aldarrikatu nahi dut, ez, pixka bat. Belaunaldi artekotasun hori, ez? Eta komunitate txiki bagara,
eta belaunaldien arteko zubi horiei eutsi behar diegu, ez? Dudari gabe. Kontua da, zeure buruan nola ikusten duzun, ez? Eta baina adinak ematen dizu beste perspektiba baita ere, jakintza bat, eta literaturan, ez? Ibilbide luzea daukaten horiek ere, nik uste dut eman dezaketela ale onak, garau onak, eta gazteek ere bai, ez? Gaztea dauka intuizioa, dauka nik uste batez ere poesian, ez? Nola lotura horiek egiten diren gaztetan, burmuinak era batera funtzionatzen du. Baina gogo eta bizitzako, ez? Heldutasunak ematen dizun hori, ez? Pausa hori, hortik ere ateratzen dira liburu honak. Duela gutxi New Yorker aldizkarian irakurri nuen kritikari bat oso gaztea dago, eta 13 urte ditu, eta berak neska da, emakumezkoa, eta berak esaten zuen... 13 urte jaguretzat oso gaztea. Berak esaten zuen, nekatuta zegoela Estatu Batutako literaturan, ez? Beti, ez? Narratiba oso gaztea zelako, ez? Beti apurtzaileak, ez? Bitak edo Whitmanen poesia, Turo, beti apurtzaileak, beti antisistema eta hori dena. Eta berak esaten zuen hori oso ondo dagoela, eta agian hortik atera dela onena, baina nahiko lukela ere Estatu Batutako literaturan, hola, pum. Ez? Idazlea hainbat urte bizi izan dituena, hainbat irakurri duena, eta bere bizitzaren ondarrean hor uzten duena, ez? Bolañok egin zuena, edo, Cervantes berak, ez? Oso nagusia zen idatzi zuenean, eta Xular bera ere, gero idatzi zuenean, oso nagusia zen. Bizitzaren, ez? Pum. Orduan, nondik etorriko dira? Ez dakit. Kontua da, zuk nahi izatea zerbait berria egin, zerbait esan ez den hori kontatu nahia, eta modu berri batean kontatu nahia. Eta bai, gero eta gehiago ikusten duen literaturan, munduko literaturan, bazterretatik datozela hotxak, ez? Cristina Rivera Garza ikararria da, Olga Tokarczuk, ez dakit, ez hainbat, eta gehienak emakumezkoa dira gustoko ditudanak, nolabait bazterretatik idazten dute, eta mundu osoari idazten diote bazterretatik. Orduan, ari da, ez? Ari da mugitzen dena norabide batean, ikusiko dugu. Nik horrako dut elkarrizketa, ez dakit publikoko norbaitek galderarik egin nahi duen. Azkenean jende asko bildu da, Bai. Galdetu. Pentsatzen ari nintzen, akaso hasierren ikasleek ere idatziko lituzkete narratiba berriak, eta esan nahi dut, ez? Gaizki esan da, oso gaizki esan da, bigarren belaunaldi hori, ez? Hemen jaioak, baina pentsatzen dut barrutik eta kanpotik, bazterrean eta erdigunean ere idatzita, posible dugu haiengandik itxarotea olako narratibak? Ezagutzen ari naizenaren arabera, nire itxaropena da haien seme-alabek idaztea hori. Nik uste dut haiek direla, nola esan, hemen Euskal Herrian immigrazioa da berria, diote ez, immigrazio asko gonda, jendea iristen denean, normalean iristen direnak integratzen dira, baina ja haien seme-alabak dira bertakoak, hori da gutxi gora bera orain arte gertatutakoa edo ezagutu duguna. Ni orain bertan ezagutzen ari naizena, nire ustez beste belaunaldi bat pasatu beharkoa. Iritsi ziren haien gurasoak,
seme-alabak hemengoak dira, baina haiek ez dute haien burua hemengotzat. Ja. Ez dut uste, haiek ez dute uste Euskal Herritarrak direnik. Nahiko lukete espainolak izan. Espainola izateak eskubideak ematen dizkizulako. Pasaporte batek ematen dizkizu eskubideak eta Europako pasaporte batek ematen dizkizu, eta gu Euskal Herritarrok momentuz pasaporterik ez dugunez, horiek gehiago horri begira daudez. Eta orduan nik uste dut haien seme-alabek, agian idatz ditzaketela narratiba berri horiek ikuspegi berrietatik ere. Iritzi bat erantzi nahiko nuke. Uste dut, zuk esan duzunak, horretaz gehiagi pentsatu gabe nengoen, baina halaxe dela, hau da, 3. belaunaldiak idazten duela normalean norberaren esperientzia. Eta ez bakarrik zuk aipatu duzun arrazoi praktikoengatik, baizik eta distantzia bat eta perspektiba bat edo behar izaten direlako ere, ezta? Hau da, hemen Euskal Herrian ezagutu izan dugu Espainiatik etorritako immigrazio jendetza handia, ezta? Eta normalean euskeraz edo beste hizkuntza edo gaztelaniaz ere horretaz perspektiba horrekin eta idatzi izan dutenak 3. belaunaldikoak izan dira, ezta? Hau da, Jon Maia eta holakoak bere aitona amonak etorri ziren eta orduan eta bilobak izan dira idatzi izan dutenak. Eta uste dut ez dela kasualidadea, dela hori beharrezko gutxieneko perspektiba eta distantzia edukitzea. Barkatu. Beste galderarik ez baldin badago, bukatutzat emango dugu, eskerrik asko danei berriro etortzeagatik, eskerrik asko zuei Kirmen eta Asier, gonbidapena onartzearren da gaur gurekin hausnartzeagatik, eta Koldo Mitxelena kulturuneari, kulturari buruz eta kulturatik hausnartzeko espazio honengatik. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko, Ester.